Bi lagun, bi gutar berri dauzkagu eta hauek banatzeko bi kuadrilla, urdina eta arroxa. Baina aukerak eta nor non eseri ez dut nik egingo. Hauek ja aterpetxean egin dute eta nola gainera jolas baten bitartez. Tentsioa. Zuek zuen burua txukuntza taptzen duzu edo? Hombre, nik logela beti oso txukunak ordenauta. Ni etxean normalian dena botata daukate. Ibai. Nik ere Ibai. Julen. Orduan, Julen, pausu bat aurrera. Bestero, dena bezala xe, azkenean. Inorretzait iruditzen filosofia. Ez da kae pinta. Zer egingo zenukete gure taldean egoteagatik? Ez dakit. Gure taldean nahi zu, honez? Honezu? Ni zuen taldean egoteagatik afaria edo zerbait egingo nuke. Venga, aurrera. Bai, aurrera. Venga. A ber, kantatu, zenek kantatzen hobetu nagoela, berritxarraken kanta mato, gatiduko Zati kanta bat, mato. nahi duzuen abesti. Zati txiki bat, a ber. Ingelesez, euskeraz, nahi Nik enzazpiko batok. Kanta. Zuretzat, ilargia, lapurtuko nuke gauero. Eta zu, itxu zaude. Ondo. Ibai, venga, aurrera. Ibaiek abestu ino. Bai, Ibaiek abestu ino. Eta bere puntua daka, Eta ganola gero katxase bai bilak emateuen berea daukatela, Bai. Julen arraunean ibiltzaten dara, besua duduko ditu. Zer, etzen nukete inoiz egingo saio honetan. Hombre, larruixi korrika ez, oi bai, ez. Uste dut ez dauka limiterik, momentuz. Ni ustez hori otara aurrera. Bai? Bai, Venga, bai, Julen aurrera. Julen aurrera. Zein da egin duzuen eromenik handiena? Eromina... Ni 9 metrotatik salto egin nuenean erreka batetik. Aurrera? Bai, ni bai aurrera. Zuen burua hitz batekin. Zoroa, agian. Lagunkoia. Bat aurrera, ez? Bai. Bai. Tentsioa. Bai, Neregatik Julen ze aurreko egunen platon zuk esan zenu, nahiago zenula ordinekin. Hombre, nik bai. ¡Agautia! ¡Agárrate! ¡Lindo! ¡Hala, pues las dos allá! Ondu ite dela nahi gurekin, Horrek zeu esan nahi nuen. Baina zuk, osa nahiago zuekin? Hombre, ba... Ikusi da, neregatik jazta, Ibai. ¡Paquete! Aitor espabila, Ibai, hartuko dugu geure taldean. Ebe gure taldean. Listo, aukerak eta egin da baldin badago, Ibai da Julen, eseri zuen lekuetan, zeia badakizu ezaitzu diren. Merezita irabazi dituzuen txarteltxoak. Gero igual galduko dituzue, baina tira, momentuz. Ibai! Bueno, Julen, argi ikusten da, Mission preferentizia gure talde izan da, Talde urdinera, oza que... Galdu proba, baina bien nahi osoen gure ekipoa etorri, zozegatik izango. Zakigu zergatik, baina zeo zergatik, bai. Hala ere, Oiarrekin hiru. Hoi da. gutarrakeko orain arteko mutilak, eta batez ere txurru eta Aitor aloro, zuek esaten duzuen bezala, ze Ibai indartxu dator eta gainera, taldeko ligoia bera izango menda mendik aurrera. Naomi adibidez ikusten du neskato polita, baina bera ezagutzen dudanean, esango dut gustoko dudan ala ez, baina momentuz lagunak izango bai. Nik ikusi dut txurrekin daukala feeling pizka bat, baina momentuz ez dut askorik ikusten. Lagunak dira, ni momentuz ni bezala, eta ja ikusiko dugu nor geratzen den berarekin. Ze serio de repente txurru. Lehena bizi, ez ere esan aurretik, hileak berriz ere mesedez. Zure izan entzun da igual zerbait komentatu nahi diozu Ibairi. Kompetentzia berri bat sartu dela, baina nik uste ez dakola askorik egiteko nirekin. Esan zuen txurruk, Ibai. Ni uste dut daukala pizkat terrenoa hartuta, baina ikusiko Bueno, Naomi, dugu. esateko, Naomi. Guzti,
Guzti. Ez dara esan nahi duzu orain? eske txurrukin nahikotzez dudanez, biekin egon beharko, Ez. Horrengoz ibai ez dut ezagutzen, txurruk daka terreno gehiago hartuta. Momentu zau.